Jendearen bihotzean ikusi ahal izango bagenu, bizitzaren mikrokosmos sakona 4 minututan. Inguratzen gaituztenen begietatik haratago ikusi ahal izango bagenu, mirari handi bat gertatuko litzateke. Haiesten ibili da, beranduegi izatearen beldur delako. Bere emaztearen ebakuntza gaizki atera da, etxera atseden hartzera da. Hogeita 9 egun darama bihotz berri baten zain. Bere 19 urteko semeak gailu elektroniko batik konektatuta bizirauten du. Gertatzen zaiona ez du ongi ulertzen. Bere tratamendu aukerak ulertzeko nahasiegia dago. 3 ordu darama zain. Bere senarrak gaixotasun terminala du. Azken aldiz bere aita bisitatzera doa. Ezkonduta 25 urte daramala ospatzen ari da. Bere emazteak bihotzekoa izan du. Orain, kezkatuta dago nola zainduko duen ez dakielako. Duela gutxi bereiztu da. Aita izango dela jakin du. Bere alaba larunbatean ezkonduko da. Berak ezkontzara joateko asmoa du. Kezkatuta dago, bere tratamendua nola ordainduko duen ez dakielako. Urte askoren ondoren, lehen aldiz oporretan doa bihar. Bere etxetik 11.000 kilometrora dago. Hamabi orduko lanaldia bukatzear dago. Duela 7 urte gainditu zuen minbizia. Gaur bere alaba besarkatzea espero du. Bere mastografian zerbait ikusi zuten. Ez berpiztearen agindua sinatu berri du. Beti nahi izan ditu seme-alabak eduki. Bere belarriak ongi daude. Azkenean. Duela 6 hilabete istripua izan zuen. Ez zaio inoiz mina kenduko. Tumorea onbera izan zen. Tumorea gaiztoa izan zen. Bestearen tokian jarri ahal izango bazina, haiek entzuten dutena entzun, eta ikusten dutena ikusi. Sentitzen dutena sentitu. Beste modu batean tratatuko al zenituzke? Gure itxura desberdina bada ere, gure bihotzek amets berdinengatik taupa egiten dute.